Nik behintzat inoiz entzun ez deten soinua da. Zeru mugan bizi da beraz inonez, zuara heldu orduko urtu den alez, are erlojuetan jada ez dago, atzpuntarekin ere ez duzu atzemango. Holako tankerako zerbait egiteko asmoa aspaldi neukan, burun. Ensaiatzen egingo zen, hau da, talde dinamika edukiko zuen proiektu bat hasteko. Alde batetik Dudi Gale oso garbi neukan inguruko jendea izango zela, eta inguruko jendea izateaz aparte, noski musikari onak, eta proiektua nolabait elkarrekin modu berdinen pentsatuko genuen jendea izatea. Egia esan ez da proiektu edo ideia itxi bat, beharren arabera edo egoeraren arabera aldatu daiteken zerbait da, horrein ikusiko dugu. Ensaio gela baten sartu eta 4-5 artean ikusi zer sortzetan. Eta hori izan da hasiera batetik planteamendua. Juantxo gure letrak zeuzkan, abestiak zeuzkan, eta abia puntu bat, garrantzia bat egin duen musika eta letra biak batzeko eta hasteko. Baina gero taldeak guztien bere bidea izteko daukala, bain diri eta bain diri. Egoan daukaleta, egoa berriz non da. Askatasuna jotzeko orduan badalako espazio bat nire instrumentuentzako besteak entzunez. Zetan gitarrista bezala lantzeko nahi zen soinu hori aportatzeko espazio bat. Hoxe dauka talde honen niretzako. Nik esango nuke, batetik bai sentiarazten ditela nire egunerokon bizitzak sentiarazten dizkiten bizipen horiek sentitzea, ez? Bai sentiarazten ditela hori. Eta sentimendu edo egoera horretan erabenen askatasuna sentiarazten dit. Askatasuna musikan garrantzia du hitza dagoenean, hitza kontutan edukitzea eta horren arabera jotzea. Nik uste tenporakin daukauna denak da libertade asko, ez? Zuk zure eta konfiantza asko, zerbait igual probatzeko, probatu hau beste era, nik uste erosotasuna, ez? Gero daun giroa, lagunarteko giro bat bihurtu daia. Tenporako argazkin azaltzean giro izedea, ez? Tenpora pixkat zerbait laino arten nabilen zerbait, askea pixkat hori izango litzake. Nik uste ez du lain beste transmititzen musika lasaia, nik ez duke definituko lasaia. Aurreko baten esaten nuen, eta gaina nik uste denok garbi dauka. Inorrek ez zeukan garbi ze soinu tokatuko genuen, eta hori izan zen pixkat proiektu honen erronka nagusia. Eta guazen sartzea, aber ze bideo hartzen. Gain izan genezake soinu bat badaukala proiektu honek, talde honek, ez? Igual inkonstienteki izan da, ez deu bilatu konstienteki, baina kantu dauzkate askotan zati oso hutsak, nik esango lasaia, baina bai hutsak eta isilunez betetako espazio, eta gero justu bilatze duna momentu batzuetan da kontrakoa, ez? Inkluso molestoa izan daiteken. Goxotasuna hor dago, baina estridentziaren momentu batzuetan. Eta gero kontrasteik bilatzea, ez? Progresibitate bat ekitzea batzuetan, eta bat. Norbaitek entzuten badut talde hau, esoko dula, ostra, soinu hau ez dut entzun lehenago. Entzeko gauzak bai, baina badauka zerbait pertsonala. Eta aurrera beda jarraitzen badut taldeak, nire seguru nago, seitun esango dutela, abesti berri bat entzuten baduten zerbait, esango, honek tenpora sonatzen dut. Eta abestik elkarren artean oso desberdinak dira, baina denetan dago soinu hori, ez? Nik uste identitatea da denetan mantentziala eta era naturalena te dela. Hitzak Carlos Darkaitzen adiala, gai jakin batzuen ingurun, musikak ere hortia biltzala, baina bai gero nik uste nagusigo dela hitzak eta musika behar baino soinua jendek topatuko dena. Eta badago soinu bat, lehenena hotxak eta lau tresna hauek ematen direna eta badago intentzionaria.
ez dakit, entzuteko nahiko berezia eta engantxatzen duen soinu bat bezala definituko nuke. Eta ez bakarrik hitzengatik, baita musikarengatik, kontrastengatik, progresiboa dagoelako betiatzen, eta bihotzarekin egindako musika da eta historiak dira. Hitzak eta gaiak ere bai, nahiko maitasuna dago, denboraren igarotzea hor dago, baina eraberen gaur egungo arazoak eta egoera edo errealitatea deskribatzen duten abesteak bai badu. Taldeko soinu pertsonal hori lortzeko norberak berak daukan hori aportatu dula, eta ez dula ezer bere nortasun ez dula aldatu inongo momentuta musikari bezala, eta bakoitzak eman duen hori, bani sentitu eta eman indetela. Osea da, azkenen elkarrekintza bat eta horren arabera denok moldatzea neurri txiki baten, baina azkenen zure estiloa daukazu eta hori aportatzen duzu taldeai. Ez dut moldatu berri izan neure hizkera edo ez oso prozesu naturala izan da eta izaten ari da. Netzat ariketa politena eta interesgarriena justu da, entzutea ze pasatzean eta horren arabera zu sartzea. Utzi, netzat hori ez da ustea, hori da aportatzea ez. Talde ez da abiatu. Badaki gure egoera zaila daula, deno gaude musika mundun gabiltza, modu batea bestea, eta oso ondo dakigu zein den egoera. Asmoa gure gabe jotzea, zenbat eta gehiago, Gustatuko litzaigun lortzen ditugun kontzertuak duinak izan lehitezkela soinu aldetik eta gustora sentitzeko eta entzuten juten da jaso ezala guk exigitzen digun hori musikai jaso ezala horrela. Zaila da, baina bueno. Sentitzen baldin badu emozio hori transmititzen ari geana, zerbait berezia da sortzean giro bat, eta azkenen emanaldi bakoitza bestean desberdina da. Orduan, ikuste bereziula etortzea, ikustea... Oso saltzaile txarra gara. Musika zalea izan behar du. Musika gustatzen bazaio sonoridade errexetatik, komplikatuta, irikia baldin badago, gomendatuko nioke, tortzea. Bilatzen badu ezagutzen zerbait, hobedu beste gauza batzuk entzutea ez. Zehoze berezia eta benetazko entzun nahi baldin badu, etorri da entzutea.